egunon. Eguno, Martina. Ze modu zinozulo, politxa. Neuri baino kaso gehiago atxendotzazu beixai. Ze nahizu, kaso etxiala. ¡Quieto! Ze modu zinozulo, Laura, politxa. Ala esnatu, gozaixo prestakazue. Hala, guazen. Akordatzen ez txikitan, oraindik lotan nintzela, aita goizeko bostertan, beia jazten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, etxez etxe aritzeko, esne saltzaile bezala. Kastar batian, aita horrean gidari, amatzian jaten zen, esne marmiten zaindari, amak ez zion ordea, inoiz ekiten lanari, musutxo bat eman gabe, bere seme bakoitzari. Kaixo egunon zer moduz, kortesiazko galdera, irrigare bat eskeniz, esniarekin batera, ta beraien agalduta, itzutzen ziren etxera. Esku soinuarekin hernanira, eta deno begira, hartu bada, pazientziarekin sota utzi, garekira, oezazu
zu paso noble, oezazu, eta lotxan hori gorde, oezazu, oezazu paso noble, oezazu, eta lotxan hori gorde, soinu kole. Fresh car. But this one comes from abroad, and it's hot. Aurrera, princesa! Etxaldera behumbiako ba, honezkeo Martina faltan botan hau. Bai, goazen harin behiak eizte, honezkio errapid bete-betetan haute. Lege berrien sartzeak beztu zion bekokiak, esne zaltzaile langintza, ez omen zen egokia, eta rikak hartu zuen, esne marmiten tokiak, katena da garaiaiek, akordatzen egotia.